Gaur egun kriptomonedak oso modan jarri diren zerbait dira, eta duten energia erabileragatik oso kritikatuak dira. Kritika horiek erabiltzen duten protokoloaren energia gastuarengatik dira. Orain arte erabili den protokolo ezagunenetako batean, Proof of Worken, transakzio bat egiten denean, transakzio hori egiaztatu behar dute sarean konektatuta dauden ordenagailu gehienek. Kontua da, arazo matematiko baten irtenbidea edo soluzioa aurkitzea dela egiaztatzeko modua. Beraz, sareko ordenagailu gehienak ekuazio horiek askatzera joaten dira, kontsumoa asko izanik. Baina ba al dago alternatibarik? Alternatiba ezagunenetako bat Proof of Stake delakoa da. Proof of Workek dituen eskala eta ingurugiro arazoak saihesteko sortua. Proof of Stakeen sareko erabiltzaile gehienek egiaztatu beharrean transakzio bakoitza n kopuruko multzoak egiten dira, bloke edo transakzio hori egiaztatzeko. Inplementazioen arabera aldakorra da, baina gehienetan zenbat eta txanpon gehiago izan edo sarean konektatuta denbora gehiago izan, aukera gehiago izango dute multzo horietan sartzeko. Proof of Stakeen gainera, kriptomonetaren txanpon minimo bat eduki behar du erabiltzaileak sarean konektatuta egoteko. Hau guztia ikusita, nolako ezberdintasuna dago Proof of Work eta Proof of Stakeen artean? Ikerketa batzuen ondorioz, Bitcoinaren energia kontsumoa Proof of Work erabiltzen duen kriptomoneta 130 terawatt orduko dela ikusi da urte batean. Hori herrialde ertain batzuen kopuruarekin alderatu daiteke, adibidez Argentina edo Ukrania. Eta Proof of Stakeen kasuan, gutxi gorabehera kalkuluen arabera, 60 megawatt orduko kontsumoa dela urteko ikusi da. Batetik bestera 2 milioiko aldea egon.